Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur martxoak 21 ostirala, elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan gurera Sergio Aiukar etorriko da, BSH-ko langilea dena. Abenduaren 16an eskirotzeko BSH-ko lantegiaren itxiera iragarri zuten, eta egoerak zer nolako bilakaera izan duen kontatzera dator. Baina elkarrizketa honekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, 1937ko martxoaren 21ean, Puerto Ricon, AEBetako polizia independentisten protesta baketsuaren aurka oldartu zen, eta 19 lagun hil eta ehunka zauritu zituen. Pedro Albizu Campos buruzagi independentistaren askatasuna eskatzeko bildua zen jendea. Preso zeukaten nekazari greba baten buru izateagatik. Urte batzuk geroago, 1975ko martxoaren 21ean, Alfredo Valcárcel hil zen Espainiako poliziaren torturen ondorioz. 1972an atxilotu zuen Espainiako poliziak etakoa izatea egotzita, eta Indautxuko polizia etxera eraman zuten. Bertan gogor torturatu zuten. Besteren artean salatu zuen giltzurrun bakarra zuela jakitun zela polizia, eta bertan kolpatu zutela batez ere gernua odolez beteta izateraino. Osasun egoera larria ikusita, Busurtuko eritetxera eraman zuten, eta handik Basauriko espetxeko erizaindegian sartu preso. 1974an aske utzi zuten, baina giltzurruneko arazo larriengatik ospitalean ingresatu behar izan zuten eta han hil egin zen. Egun berean, baina 1982ko martxoaren 21ean, Inglaterrako Greenham Common base militarraren aurkako kanpamendu bakezaleko emakumeek musika jaialdia antolatu zuten, desalojo arriskuan baitzeuden. Hurrengo egunean, 250 emakumeek base militarra blokatu zuten 24 orduz. 34 emakume atxilotu zituzten. Basean, arma nuklearrak gordetzeko gobernuak emandako erabakiak haserretuta, 1981ko irailean Gasleseko emakume talde batek martxa egin zuen bertara, eta ikusi zutenean ez dutela lortzen arreta mantentzea, kanpaldia abiatu zuten. 2000 urtean basea itxi zuen gobernuak. Eta bukatzeko 1982ko martxoaren 21ean, 100 gora herritar kurdu hil zituen Turkiako armadak Ahmed hirian. Egun horretan PKK langileen alderdi kurduak hainbat manifestazio deitu zituen eta Turkiako armadak tiroka sarraskia egin zuen. Udaberriko Newroz jaiaren ospakizunetan izan zenez, Newroz odoltsua gisa oroitzen dute Kurdistanen. Errepasatu dezagun asteburu honetarako agenda. Ostiralean, Leiotikan taldearen kontzertua egongo da Indara aretoan iluntzeko 8etan. Leiotikan taldeak 30 urteak ospatuko ditu Iruñeko Indara aretoko oholtza gainean. Sodade taldearekin batera izango dira kontzertuan. Arratsaldeko 8etan hasiko da eta sarrerak 12 euroan eskuratu daitezke. Larunbatean, alde batetik Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6etan, balezaleak, txontxongilo eta ahots musika izango dugu ikusgai Titeres Ostomila txontxongilo taldearen eskutik. Selma Husleiren sekretua aurkitu ondoren, Elaiak bidaia hasiko du balezaleen garaira joateko, non leku ezkutuak eta mikmak kulturako izaki mitologikoak ezagutuko dituen, txontxongiloek eta ahots musikak lagundurik. Beste alde batetik, arte bizien programaren baitan 3 proposamen artistiko egingo dira Ziudadelako Arma aretoan eta Kasernan. Eguerdiko ordu batetan eta arratsaldeko 5 eta 6 erdietan izango dira. Maia Billot de Diego artista eta komisario arituko da sormenaren arloko zuzendaritza lanetan.
Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroa Euskal Y-arekin lotu izanak polemika sortu du Arabako eta Gipuzkoako kargudunen artean. Eneko Goia Donostiako alkateak berekoitzat jodu Ramiro González Arabako aldun nagusia Ezkioko aukera ez hobesteagatik. 51 erakundek HTaren Nafarroako korridorea azkartzeko eskatu dute, eta ekimen horrek harritu egiten du foru gobernua. Argazki nagusian, Edurne Pascal, Down sindromearen elkarteko gerentea, David Zurbano, Irene Redondo ama, Maider Lazkoz, Begoña Jerez ama eta Araceli Etxaide ditugu. Titularrean, Down sindromea eta inklusioaren erronka. Kaltetuen elkarteak gizarteratzeko eta laneratzeko baliabide gehiago eskatu ditu. Hori koloreko berrietan, goikoan, Osasunak Bilbon jokatuko du Bartzelonararekin jokatu zuen partidatik 72 ordu igaro gabe. Behekoan, Iker Etxeberria pilotuak debuta egin du Toyota Kopan. Ezkerreko berrietan, alde batetik Gazako ospitaleetako gerra krimenak leporatzen dizkiote Israeli. Beste alde batetik, Nafarroako kontseiluak errefusiatu egin du UPNek irakaskuntzan sartzeko duen legea. Jarraian, espetxera 18 urteko gaztea 3 pertsona sastakatu zituena. Azkenik, 8aren eiza baimenduta egongo da Dueroaren iparraldeko lurraldeetan. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroako 40 erakundek plataforma bat sortu dute HTaren bultzada eskatzeko. Industria, enpresa eta lanbide erakundeek indarrak batu dituzte. Argazki nagusian, Richard Azkona Alzantzak bere 10 anaietako 3 maitasuna jaso du, Marga, Jose eta Susanarena. Titularrean, Down bizitza osoko istorioak. Bere bizi itxaropena bikoiztu egiten da 3 hamarkadatan. Eskuineko berrietan, alde batetik MHP Ukrainiarra izango da UBSaren bazkide nagusia. Beste alde batetik Europa berrarmatzeak Sánchezen gobernua hausten du. Bukatzeko, Iruñeak San Ferminekiko debozioari edo zezenketen laguntzari buruzko inkesta egin du. Goiko berrietan, batetik Añorbek Javier Bikuñaren aritzak landatzen ditu. Bestetik Txutxin Ibañez agur esateko prestatzen da. Bukatzeko, Bartzelona eta Atletik 79 ordutan. Gararen titular nagusian, EAEko familien 30%ek zailtasunak ditu hilabete amaierara iristeko. 2024ko bizi baldintzei buruzko inkestak pobreziaren kronifikazioa islatzen du. 10 familiatik 4 uste dute beren ekonomiak okerrera egin duela, eta 25.000 etxe daude berokuntzarik gabe. Argazki nagusiko titularrean, Israelek beste 100 bat gehituko dizkio Gazako bere heriotza zerrendari. Israelek beste 100 bat gehituko dizkio Gazako bere heriotza zerrendari. Beheko berrietan, alde batetik Agustin Goikoetxearen kronika dugu. Haurtzaroko abusuen biktimek bakarrik ez uzteko eskatu dute. Beste alde batetik Maider Iantzi Goienetxeren erreportaia dugu. Downen sindromea duten pertsonek honako hau aldarrikatzen dute. Eskubide osoko pertsona gaituak izendatzea. Eskuineko berrietan, batean EAEko aurrek usaldietan parte hartu ahalko dute. Bestean, EH Bilduko ordezkari nagusia den Arnaldo Otegiren galdera bat dugu. Norbaitek uste aldu Europaren etorkizuna gastu soziala murriztea eta armak egitea dela? Berriaren titular nagusian, Rosa Zarra pilotakada batekin hil zuela onartu du Jaurlaritzak lehen aldiz. Ertzainek metro gutxira egin zioten tiro manifestazio batean, 1985ean, Donostian. Juan Mari Atutxa herrizaingo sailburuak eritasun batekin lotu zuen heriotza. Familiak pozik hartu du polizien biktimen balorazio batzordearen erabakia, baina berandu iritsi da. Argazki nagusian, atzo piztu zen sute bat Jaizkibel mendian, Pasaian. Titularrean, gogor jo zuen haizeak, suteak kaosa garraioan, teilatuak altxatuta eta bar.
Irunen eta Gasteizen arteko tren zerbitzuetan atzerapen handiak izan dira zuhaitzak erori zirelako trenbidera. Jaizkibel mendian, suak 30 hektarea erre ditu gutxienez, Pasaiako Magalean. Gaur hitza atalean, Joan Fontcubertaren Monstrum historia erakusketa jarri dute ikusgai Donostian. Eskuineko argazkian, Iraitz Elordi eta Rebeka González de Alaiza EH Bizirekeko kideak ditugu. Hauen hitzetan, lurralde plan sektoriala bertan behera laga dezaten saiatzeko garaia da. Honen goiko berrietan, batetik euskarazko hedabideak garatzen lagunduko du Europak. Bestetik Israelek meniaren aurreko egoerara itzularazi du Gaza eta 591 herritar hil ditu 3 egunean. Beheko berrietan, ezkerrekoan, kebapa, herrialdeko mokadu bat Euskal Herriko sabelen gozagarri. Eskuinekoan, adingabeak eiza laguntzaile aritzea onartu du Eusko Legebiltzarrak. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Eneko Etxeberriaren hitzetan, kasu asko daude argitu gabe. Memoriaz hitz egiteko proposamena egin du Euskal Herriko giza eskubideen behatokiak. Iruñean egiten du ekitaldia igandean goizeko 10 Iruñeko Tres Reyes hotelean. Besteen artean, nazioarteko giza eskubideen legealdian aditu den Fabian Savioli abokatu argentinarrak hartuko du parte, eta Eneko Etxeberria Naparraren anaia eta Iratxe Urizar abokatua ere izanen dira. Eskuineko berrietan, goikoan, Euskal Herria Irratiak mugaz gaindiko proiektu batean hartu du parte. Beste 5 komunikabiderekin batera ariko dira sare bide proiektuan elkarlanean. Berria Euskal Irratiak, Kanal Dubde, Amaika Telebista eta Eluiar. Euskarazko hedabideen eraldaketa prozesuan parte hartzeko. Euskarazko hedabideen artean sare bat sortuko da lankidetzarako euskarazko eduki digitala hedatzeko sistema berriekin eginen dutelan eta adimen artifizialeko teknologien ikerketa eta analisia ere eginen dute. Behekoan Oier Santamariaren hitzetan orokorrean ez dugu ezagutzen LGTBI kolektiboaren historia. Klandestinak zikloaren 5. atalak sexu eta genero disedientzen historia berreskuratuko du ostiralean Iruñean. Las nenas treateren sexiliadas antzezlanak osatuko du saioa. Gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, ostirala, ostarte txikiak goizean eta arratsaldean hodeituago egongo da. Goizean goiz, giroa oraindik ez egonkorra izango da eta zaparrada batzuk egin ditzake, baina segituan joko atertzera eta ostarte zabalak iregiko dira. Arratsaldean hodeiak ugaritu egingo dira. Ez da baztertzen egunean zehar zaparradak txiki batzuk egitea noizbehinka, bereziki barnealdean. Hego osagaiko haizea ibiliko da, baina ez da atzo bezain zakarra izango eta ia ez da egongo aldaketarik temperatura maksimoetan. Giro epela nabarituko dugu. Larunbatean haizearen norabide aldaketa egongo da, euria eta temperaturaren jeitsiera baita ere. Eguna hego-mendebaldeko haize arroarekin eta temperatura suabeekin hasiko dugu. Izan ere, eguneko temperatura altuenak goizean neurtuko dira. Eguerdi inguruan haizeak mendebal ipar-mendebaldera egingo du eta horrek aldaketa nabarmenak ekarriko ditu. Zerua estali, euria eta zaparradak egingo ditu leku askotan eta temperatura jeisten hasiko da. Arratsaldean eta gauean elurkota 1200–1400 metro ingurura jeits daiteke. Igandean hodei asko, euria eta temperaturaren jeitsiera txikia izango dugu. Maximoak 13–14 gradu ingurukoak izango dira kostaldetik gertu, eta nekez iritsiko dira 10 gradura lurraldearen erdian eta hegoaldean. Haizeak mendebaldetik joko du goizean eta ipar-mendebaldetik arratsaldean. Goizaldean zaila izango da euria egitea eta hodeitza saretuta egongo da, baina goizean oso bizkor ugarituko dira hodeiak. Goizean hasiko du euria, baina arratsaldean euri leku gehiagotan egingo du. Dena den, euri gehien Kantauri isurialdean pilatuko da. Elurkota 1100–1300 metro inguruan egongo da.
Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Sergio Aiukarrekin gaude, BSH-ko langilea dena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ondo, bagoaz aurrera poliki. Bueno, jabete batzuk pasa dira itxiera iragarri zutenetik, ezta? Eta gogoratzearren noiz izan zen, nola jaso zenuten berria? Izan zen, abenduaren 16an, etorri zitzaizkigun bilera batetara bi alemaniar, eta gero Espainiako gerentziaren beste bi edo 3 ekoizle ere, eta eskutiz baten bitartez, esan ziguten, eskirozeko lantegia izteko intentzioa zukatera. Eta nola jaso zenuten berria langileen artean? Kolpe izugarria izan zen, inork ez zuen espero, horrelako neurririk hartzea. Ikusten genuen produkzioa gero eta gutxirago joaten zirela, eta ereren bat igual espero genuen, baina horrelako neurri kaltetsuar inork ez zuen espero. Zenekiten ez zela oso ondo joaten lantegia, ezta? Eta ere beste batzuetan izteko arriskua egon zen, ezta? Eta Nafarroako gobernuak ere eskaini zion laguntza, baina ez zuen erantzun, ezta? Ez egon ginen urte bat lehenago ginen Nafarroako gobernuarekin, eta esan genien hori kezkatuka egon dela, produzioak ikusten genituela oso gutxira, 600.000 egiten genituen beratzi urte pasatu gara 300.000-ara, erdia, eta hori gure kezka esan genien, eta urte bat pasata gero, etorri da itxiera bai. Eta zeintzuk izan dira Alemaniako zuzendaritzako arrazoiak? Esaten dute, lehenengo arrazoi asko esan zituzten, guri batzuk, gobernurari beste batzuk, azkenean kompetitibitatea galdu dugula esan zuten, batez ere Espainiako merkatuan, eta sartu direla marka berri asko, Asiatik datosten marka berri asko, eta prezio bajuekin, eta hori guretzako izan dela, hori esaten dute dela arrazoia. Eta zer egin nahi dute lantegiarekin beste leku batera bidali? Azkenean kontua da, deslokalizazio bat dela, esan horren bezala, gure gakoa ez dutela dirua irabazten, gure lantegia rentablea da, baina ikusi dute Polonian batez ere, hori egiten ari dira, makro lantegi bat egiten ari dira, eta hor lan baldintzak eta soldatak askoz merkeagoa dira, eta hor diru gehiago irabaztera doaz. 4 hilabete gutxi gora bera pasa dira, nola joan dira hilabete hauek? 3 hilabete orain, eta lehenengo kolpea jasan eta gero, eguberriak nahiko gaizki, egon da pixka bat, tarte bat hori mantendu dutela esperantza hildo bat, hori intentzioarekin, beti esan dute intentzioa dela, oraindik erabakia ez duetela hartu, baina orain argi gelditu da, izan genuen azken bileran argi gelditu zen, bota zituzten mezuekin eta erantzunekin, doazela, eta orain beste fase batetara pasatu beharko dugu, ikusteko beste ze alternatiba dauden. Eta zuek negoziatzeko aukera izan duzue? Ez, negoziatzeko hor dago gure kezka eta gure reivindikazioa, hori nahi dugula egon gure etorkizuna eta gure lanpostua erabakitzen den mahai hortan edo ez bada mahai hortan, eratu eta dagoelako esatu dute, eta hori negoziatu zenean horrela eratu zen, ez bada mahai hortan, beste mahai bat ireki beharko dela, gu bertan egoteko, eta aktiboke parte hartzeko
gutxienez ikusteko zer ari diren egiten eta zertaz ari diren hitz egiten. Eta zergatik ezin duzue bertan parte hartu, ze arrazoi eman dizkizuete? Bueno, beraiek esaltu dute orain arte nolabait onartu dugu lehenengo bileretan ez egotea, ikusten genuen igual ez zelako lehenengo kontaktuetan. Eta orain, beraiek esaltu dute, oraindik oso bilera teknikoak direla eta ez dugula ezer aportatzerik. Eta gainera, besten dira, sartu behar direla lantegia edo izena ematen ari diren lantegia ez dutela nahi konfidentzialitate asuntoengatik, ez dutela nahi inorri jakitea, eta hori da beraien arrazoia. Baina gu eta Nafarroako gobernuak guztiz beharrezkoak ikusten dugu, gu bertan egotea, eta hala adierazi diegu, baita gu Nafarroako gobernua ere, baina momentuz ezezkoa mantentzen dute. Eta nor ari da hor negoziaketan eskirotzeko zuzendaritza? Ari da Alemaniako zuzendaritzarekin edo nola ari dira egiten? Ez Madrilera edoaz Maurizio Bernardi, da Espainiar, BSH Espainiako dirua manejatzen duena, eta Pepe Juste da beste Espainiako gerentziaren zuzendaria, eta baita ere da Nafarroako industriaren erakundearen zuzendaria. Eta esan behar da, gizon hau Nafarroako industriaren erakundeako zuzendaritza dela, eta Nafarroan utzi duen eredua da 3 lantegien itxiera. Itzi zuen Etxarrian Arazko Ufesa lantegia, gero itzi zuen Lizarrako lantegia, bera etorri zen ixtera, eta gainera bere modus operandia, psikopaten modus operandia izan zen ere, izan genuen urteko azken trimestrala, eta esan ziguten urrengo urterako ez genuelako arazorik, ez zuten ikusten arazorik, egon genituen despidoak izan genituen, gero erte bat, eta esan ziguten ez zegoela arazorik urrengo urterako, zera 5.015, eta aste bat pasatu eta gero, hori esan eta aste bat eta gero, eta hori zen Jose Juste, eta esan zigun izten zutela eta bidaltzen zigutela eskirozera. Eta horiek dira Madrilen negoziatzen ari diren 2 pertsonak. Eta Nafarroako gobernuak ze paper dauka honetan? Momentuz uste dugu baita gu eta Nafarroako gobernari toreatzen ari gaituztela. Hori da gure sentsazioa. Gutxienez LAB sindikatuko iritzia hori da. Ez dakigu, esan dute ez aliela inoiz tokatu horrelako zuzendaritzarekin beste lantegietako zuzendaritzak hitz egin daiteke, adostu daiteke gauzak, baina hauek egiten dizkiete galderak eta ez dute ez da erantzun ere egiten. Eta orduan ikusi nahi dugu hori, ere Nafarroako gobernua nola aritzen ari den bilera horietan eta ze herramientak erabiltzen ari den. Momentuz ez daukazue informazio handirik? Bai, Nafarroako gobernuarekin informazio duina daukagu. Ez egunerokoa, baino asterokoa edo bai, eta beraiek gertatzen dena trasladatzen digute, baino, baina haiek ere ez dakite asko, ez? Claro, azkenean ikusten dugu gauza ez doala aurrera. 3 hilabete pasa dira ja, eta ez daukagu ezer mahai gainean momentuz. Manifestazioak ere egin dituzu ezta, eta zer moduz joan dira, jendearen harrera nolakoa izan da? Bai, egin genuen lehenengoa, itxiera eta geroago, eta atera zen urteko, eta gero antolatu genuen beste bat, egoera berdin horra
bat. Eta, bueno, jendea azkenean Nafarroako izatekoako kolpea horretan dira, azkenean lantegian izten dira, eta hori eragina dauka gizarte osoan, eta jendea ikusten du arazoa handitu daitekela eta izan daitekela arazo larria. Gainera orain Nafarroan industriaren kontua ez dago oso ongi, ez? Bai, bildu dira epe gutxian nahiko iskanbila eta nahiko lantegi egon direla eta daudela egoera larrian, eta hori pixka bat alarma piztu behar du eta arazoa handitu eta larritu baino lehen zerbait egin behar dute. Hori ari dira Nafarroako industria lege bat ari dira negoziatzen eta hor zer ateratzen den. Eta uste duzue horrek, egoera honek, zuen egoera okertuko duela? Azkenean izten bada eta beste enpresak ere izten badira, azkenean langile guztiak nonbaiten sartzeko zailtasun gehiago egongo dira, ez? Hori da kontua, azkenean gu gara 650 eta 400 pertsona gehiago, familia gehiago, beste lantegi ordezkariak. Gero Zunzundegi, Nano Automotive, itxi zutela orain dela gutxi ere, 120 pertsona. Azkenean, kartzen dituzun multsoan eta guztiak batera lanik gabe eta egoera oso zaila, jende asko dagoen lana banatzeko, dagoen lanak gutxi banatzeko. Eta duela 2 egun ere lantegiaren atarian esealdi bat egin zenuten, ezta? Bai, asteartean zegoen eta bideratuta zegoen komitearen ekintza bat, eta hori izan behar zen kamioiaren sarrera eta iztea gelditu. Eta hori lehenengo izan behar zen komitearen ekintza, baina azkenean jendea atera zen, jendeak ezek egin ezer, hori egin behar genuenik, baina jendea atera ziren 15-20 bat, eta hori ditu zuten beste jendea, hasi zen jendea ateratzen, eta azkenean elkartu ginen lantegian atarian, eta egon ginen ordu erdi edo 2 ordu, foraleak etorri ziren azkenean eta kendu gintuzten. Baina gutxienez izan da lehenengo pausua uste dugun, ireki behar dugun beste fase batean sartu behar garela. Pazientzia bukatzen ari zaigu, jendea dago urduri, pazientzia neurri bat dauka, eta ikusten dugu ez dagoela aurrera pausorik ematen, eta hori gutxienez mai hortan egon nahi dugula aldarrikatzeko eta behar dugula itxieraren prozesu epea luzatzea ere, reindustrializazio prozesu bat egiteko denbora behar delako. Pero epe hori zenbatekoa da? Ez daukagu argi, baina epe luzea izan da, Nafarroko gobernuak esan zuen ez dela 2 hilabete, ez da 6 hilabetetan egiten. Prozesu luzeak dira eta behar duguna da BSH-kon hartzea, itxieraren epea luzatzea. Eta, esan nahi dut, itxieraren epe hori noiz arte da edo noiz da? Kainera arte gutxi? Bai, legeak derrigortzen die, 6 hilabete pasa behar direla, erabakia esaten dutenetik, itxiera burutzen duten araitu. 6 hilabete gutxienez, baina horrek ez du esan nahi, ekainean izan behar denik itxiera. Lantegiak hartzen du erabakia eta izan daiteke urrian edo urrengo urtean edo nahi duenean. Baina baldin badira 6 hilabete horiek erdia pasa da eta ez dago aurrera pausorik. Bai, momentuz daukagun epea, buruan daukagun epea hori da. Ekainaren 16an hasiko dela
periodo konsultaz, eta hilabete bat geroago, hori daukagu, muga eredua hori daukagu. Eta, rumore asko daude, baina momentuz daukagun ofizialki hori daukagu, eta ber. Eta orain nola dago, ze puntutan zaudete langileak, lanean zaudete, ezakit produzioa jaitsi da, haserre bizian zaudete, nola dago giroa? Bai, orain hasi daia, orain arte, hori esan dugun esperantza hildo horrekin, mantendu dira produzioak ez beti bezala, normalean 85-85 egoten gara, egon dira kateak 80-90-70-era, beste batzuk igual gorago, baina orain hasi dira jendea urduri jartzen, toreatzen gaituzte eta gainera produkzioak ateratzen zaiete, eta hori egoera pixka bat arraroa eta gero eta jendea gero eta lan egiteko gogo gutxierekin. Eta aurrengo hilabeteak nola ikusten dituzu? Zailak ere, segurazki gauzak okertzen joango dira, eta jendea urduri jartzen, haserre, eta ez badaude pausu argiak edo irtenbidere bat azaltzen, joango da gauza zailtzen uste dugu. Eta, ber nola iristen garen udara, eta jendea nola aritzen den. Eta zuek manifestazioaren bat daukazue hemendik gutxira, epe gutxira? Momentuz ez manifestaziorik ez, baina badago martxoaren 29an motor martxa bat, hasiko dela lantegian 10:30 eta bukatuko dela 4 uste dut. Oraindik ez daukagu oso argi, esan zikuten orain dela gutxi, baina gutxi gora bera hori da, eta momentuz hori daukagu buruan. Eta zuen helburu nagusia lantegia ez ixtea da, ez? Baina azkenean ixten bada, ezakit beste eskakizunen bat daukazue hor mahai gainean edo beste eskareraren bat? Ez, ixtea da lanpostuak mantentzea. Edo nola lanpostuak mantendu behar dira, eta reindustrializazio prozesua hori bete, ez dakit, Nafarroako gobernua badauka bere agentzia lan egiten, Espainiako industria ministeritzariak ere badauka beste agentzia inbertsoreak bilatzen dituena, eta gero BSH ere alokatu du ere beste agentzia bat, Holandar agentzia bat, ere egin dituztela printak edo ez dakit eta banatu dituzte beren kontaktuei, eta eskatzen duguna da hori lanpostuak mantentzea. Hori da gure helburua eta hortan mantendu behar gara. Sergio, bukatzeko ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, jendeari zerbait esan? Batez ere lagunei, langileei, eskerrak eman asteartean edukizuten jarreragatik, eta animatu horrela jarraitzera, eta gutxinaka joan behar garela presioa egiten, eta zerbait lortu nahi badugu, horrela izan behar dela, borroka eta ez dago beste biderik. Sergio, mila esker berriro gurera etortzeagatik, eta egoeraan ondo azaltzeagatik, eta egoerako bera joaten den. Mila esker zuei, eskerrik asko. Gaurkoz, hau izan da dena, astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Asteburu ona pasa, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.